Itzarria, Estepan Plazaula, Bergarako euskara teknikaria bera, eta Itzarriaren izenburua herriko betano oinarri ausko jarduna hobetzeko ahaleginetan. Beraz, Bergarako esperientzia motauz. Bueno, egunon, danoi, ni Zuazoren arabera mendebaldarra naiz, baina, bueno, Mendebalde elkarteko jardunaldiotan barrixe. Eskerrak gonbitagatik eta, bueno, zerbait fundamentuzkoik edo esateko kapaz gara. Bueno, azteko gure ingurunearen edo aurkezpen laburtxo bat edo ingo dut. Gero, azken gurtietan injakuen edo azalpen bat, horren balorazio bat, eta azkenik aurrera begira edo nire iritziz edo dauzkagun asmo eta planteamentuen berri edo agertuko. Esan dute moduan, Bergarako udaleko euskara teknikaria naiz ni, izatez arrastekoa, baina, Bergarera, gure herriko zera Bizkaia izango litzake, Bonaforteren arabera, Mendebaldekoak, edo Zuazoren arabera, baina gure bizkera jasoko euskalkitza, bai erratizan, bai elizan, ikuskera izan da, guk ez daukagu orduan, beste kasu batzutan esaten da, leku batzutan, Bizkaiko toki batzutan, EPB ulertzeko talasko etxaten dituztela, guk alakorik ez daukak. Bergara 15.000 bizilaguneko herri bat da, 109 euskalduna, kalera bilera 140-145 inguruan, eta azkeneko 25 urtietan, datu orokorretan apenas egon da aldaketarik. Euskaldunen kopuru orokorrori, 104 bat edo igoko zan. Kalera bilera, antzera zen. Emoten dau beraz, azkeneko 25 urteetan itxura batera ez dela aldaketa nabarmenik izan. Baina aldaketa benetan ikaragarri izan da. 25 urteetan nik esango nauke egundoko iraultza izan dela. Behiratu baino ez daukagu, orain 25 urte zaharrak, 75 urtekoa ziren euskarak gehien erabiltzen abienak eta gaztiak gutxien erabiltzen abienak. Zaharren erabilera erdira etorri da eta gaztiena iruko iztu baino gehiago gehiago. 115-tik, 150 eta pikurak. Neurri baten ordurako ez, baina iparraldeko gaurko egoeraren antzera edo egonak ginen, ordurako ikastolen mugimendu eta hasitea eguen, eta pasatu gara galbide azkarrian egotetik berreskuratze bide batera. Horre bera badauka, nire ustez, alde ahul bat, eta da, gaurko belaunaldi gaztiek ez dauela eduki eredu egokirik. Zelabait, eredu egokiriparik indiak esan dabiela horrela. Eta beraz, hizkuntza mea, adierazkortasun gutxikua, raketza, daukela kasu askotan. Etorkizunera begira, itxaropen lehio bat edo apur bat zabaltzen dau, baina, beste gauza batzun artean, helduen erabilera bera-be apurka-apurka, hainbat urtetan berak etorri da, apurka-apurka hasi dala gorak. Ezten dozuek, hankaz gora esan barrikarri dutela. Egidakuak, 25 urtien gauzak asko aldatu die, 25 urte, ekintza solte batzuk, batian literatura lehiaketatxo bat, urrengo merkataritzarako, lehen hitza euskaraz, edo dako, kanpaino soltetxo batzuk antolatzen ziren, gaur egunean plan estrategiko, 3 urteko plan estrategikoak antolatzen die, eta gizarteko esparro gehienei eragiten dutzen plana dauzkagu. Eta plan gizarteko esparru guzti horretan
neurri baten jorratzen da eta lantzen da korpusa. Alabe, nik naiz, aleginuko guztia hiltzen pixka bat korpusaren zer oinarrizkoenak edo azalduko ditu. Lehenengo fase baten korpusaren inguruan egin den lana izan da bilketa eta oinarrizko lanketa zabal bat. 1998an argitaratu zen Bergarako Euskera, oinarrizko liburu bat, handik 4 urtera hasi ginen langintza zaharren monografia batzuk kaleratzen, eta 2004an argitaratu genuen Juan Martin Eleskurren Bergaraldeko hiztegia. Gero, interneten be zera egin zana, sarian jarri zan. Arrokelixi emongo dau, baina ez dut uste izango ditzakenik esatia, gaur egunean herrizkeraz dauen hiztegirik honenetako edala. Abanduko da. Zer txikitxo bat. Adibide bat, zeraiteko. Magia mongo da, baina, bilatuko ditut personekin lotutako zerak, adjetibo zail bat. Aizetxu, aldizta, alper, hankamotz, hanpor, antzu, ardi galdu, arrasta, huarta, pero, hartzeko dun handi nahi babalora, aukeri emoten dau, gero, bakotxak bere karpenak egiteko. Eta, jende batek bere karpenak egiten